etorri gara gaur. Epa! A ber, hau badau, listo edo zer? Ez que gafa honekin ez dute zer ikusten. Hon bai, pafardar txika, badakizu. A ber, bueno, geur, ugaora etorri gara. Bueno, espasari egon Euskal Herrien, ez tozue ikusi, oindala gitxi sortu zan erromeri taldie. Gauteguneko pikidekaz. Gaur ugaon, elegante. Hemen goaz, patrolagan! Iu! Hemen nau, zo! Ona ugaura torrita jase ganera. Hau paiker, hau paipi, zelan da dana, ude ondo? Sakla, zelan. Hola, gaio. Zer, ondo? Bai. Bueno, zer, jake jaizetien eta zuen abesti preferidua zein da? Horan martxosoak edo. Martxosua izan beda? Bai, Eta andatzaiteko. zeuek erromeri talde badeko zu, ez? Bai. Zeuren erromeri taldien ze abestie ez tozu be. Lista dago, tor. Bai. No. Lapioa, geizau. Hemen patrolien deket malete duego lan keizten dana. Igual horra jungo gara eta zeu zerrengo lan batera. Ados. Bai, beka, guaza. Untxa jak ez da egongo gehiago. Untxa bai, martxosoa gainera. Bai. Ganera Josuneni guzteak. Vale. Hau gatxarroa, Bai, hombre, hau preparatuta. Elegante. Ba, jesarri hemen, venga, a ver. Nun jarriko nasa Bai. putos tengot. Bueno, zeingo dugu orduen inundik inoa, adibidez? Adibidez. Ni joko zuekaz. Eba! Hori, ondo, hau dominauta dekogu. Bueno, venga. Zeuek zer, gero erromeria egiten dozuenean eta zer jaitxu egoten da, ez da egoten, edo ze pasan da hor, Kontzertuak oso hurbil daun zenean, normalean ez. Hone bai, esaten da. Batzuk bai. Ze ganera urrun badie, honek eskapa. Normalean nik Eskapa, ez? Kilometroak egin eta Urbil etxera. ban augero nito petatzen. Ai, Honek ai, ez dagoen ai, ez giratzen, ba, bueno. Eske ba! Bueno, txo, Bueno, bai. ugauko jasetie. Esten atoki edeko gu hor. Bai. Ez gara jungo ara? Aprobetxatuko. Plaza politxe deko gu hor eta zer, jungo gara, ararte, Venga. ez? Ja Venga. zapaldute. Hau itxi amen eta hau ez teu erongo. Venga. Hau ez teu erongo. Hala. Pasen. Venga, gora! Lati, dio! Zer da hori? Zelako agilidad dietxo? Papi iruta, sentimendu, begira